Venga. Hey, Josema. Abitu geha eta aietu geha. Etorri geha eta horren gauza eskerrik asko lako harrera ikiatik gan. Enaki, noan digan olentzero, beste jarraitzaile, zagan ikusten undanok Papa Noelen banda pasatzen jatela. Ez ikusten. Eskerrik asko. Urtiare juntzaio, gabonak. Eunotan, famili, pasatzeko ea, laun artian, gozo, da zerretu behar. Eta guatzu danen eunak bati maiare, humilatiala protagonista guain. Bengoatik humiak protagonista, ez gu beti gu guri behira. Humiak eman irutzilua, eta poza eta errealoato beste ere guztu hartzeu. Maitasuna, bai, baina errealoato beste ere, bi bati maia bat baino hobeto. Hoi esan da gero, ez da gire ze esan bierdeten. Ena izaziko konsegu ematen, ni baino gehiago dakizu eta. Bakarrik, etorren naiz, marido migin ungeatuan, ez da gin ungeatuan. Minek izango da protagonista, zerbait eskatu nahi badi maien, ere anatorren nahi badi mauen, eta umia pasatako heldu matek jo nahi badi mau.